Sindikatuak, ELA, LAB, UGT, Steilas, SK, IRU, N Konfederazioa eta Etxalde Mugimendua, ezoiko Bilboko gaurko azaltze honetan bilduta, foro sozial iraunkorraren bultzadari esker, Euskal Gizarteari zera adierazi nahi diogu. Joan den ekainaren 29an, Eusko Legebiltzarreko parlamentarien 188ak espetxe politikaren inguruan hartutako akordio garrantzitsuari eta bereziki larri gaixo dauden presoei ezarritako politika dagokionari gure onespena ematen diogula. Beraz, ondorengo aitorpena egiten dugu, 4 puntuko aitorpena da. Lehenengoa, sindikatuok eskumena duten agintari eskatzen diogu indarrean dagoen estatuko legedia eta nazioarteko estandar zorrotzenak aintzat har ditzatela, gaixotasun sendaezin oso larriak dituzten presoak 3. graduan sailkatzea eta espetxetik ateratzea ahalbidetzeko, arrazoi humanitarioak eta duintasun pertsonala dela eta. Bigarrenik, sindikatuok gobernu zentralari eta bereziki espetxe erakundeei eskatzen diegu espetxe populazio osoaren bizitza, segurtasun eta osasun eskubideen errespetua babes dezatela. Botere publikoek sentsibilitate berezia adierazi behar dutelako, espetxe politika zuzendu behar duten printzipioak eta zehazki espetxe erreglamenduaren 104.4 artikuloa aplikatzea. Hirugarrena, hori dela eta sindikatuok eskatzen dugu espetxe erakundeen idazkaritza nagusiaren 3/2017 instrukzioa indargabetzea eta barne ministroak adierazitako irizpidea zuzentzea. Honen arabera, gaixo dagoen presoei ez zaie baldintzapeko askatasuna emango, 2 hilabeteko epean hiltzeko berehalako arriskua ez badago. Irizpide horrek legalitate eta humanitate oinarrizko printzipioak urratzen ditu eta halako babesa, halako erabakia ustez hartu beharko lukeen pertsonal medikoaren printzipio deontologikoaren kontra egiten du. Laugarrenik, sindikatuok beste behin ere gobernu zentralari eskatzen diogu euskal erakundeekin partekatu eta adostu dezala espetxe politikaren orientazioa. Hemen bildutako sindikatuek, apirilaren 5ean Bilbon egindako adierazpena errepikatzen dugu. Gure erantzunkizuna da erakunde sindikalak garen aldetik hainbeste hamarkadak utzitako ondorioa gainditzea, besteak beste geure erakundeentzako ere erronkak dira honako hauek, hitza armagabetzea, zilegizko gure gorabeherak demokratikoki eta gizalegez bideratzea, eta tirabirak kudeatzeko elkarrizketa eta negoziazioari balioa ematea. Ondorioz, instituzioekin, alderdi politikoekin eta gizarte zibileko beste erakundeekin ari bidean dauden elkarrizketa bideak sakontzeko konpromisoa hartzen dugu. Gaur, hemen, alderdi politikoen gehiengoa eta sindikatuen osotasuna dagoeneko beste fase batean gaudela egiaztatzen dugu. Espetxe politikari buruzko aldeetan nahikoa izango den adostasun transversala eta barneratzailea lortzeko lan egiten espetxe politika baita ere garai politiko berriari egokitzeko.